Europako hauteskundeetan eta Donald Trumpen garaipenaren ondoren esan genuen moduan, autoritarismoa mehatxu erreala da munduko herrientzat eta demokraziarentzat. Joan den astean, Amerikako Estatu Batuek Venezuelaren aurka egindako erasoak agerian utzi zuen nazioarteko ordena kolapsoan dagoela. Eta argi utzi du gainera, Estatu Batuen segidismoa egiten jarraitzea onartu ezin dugun akatsa dela. Urteak dira Gazan eta Palestina osoan gertatutakoak argi utzi dutela autoritarismoak erakunde multilateralak ustiarazten dituela, eta telebizatutako genozidio baten aurrean, ezer egin ez duen nazioarteko komunitateak neurgailu bikoitza erabiltzen duela. Adibidez, Europar Batasunak giza eskubideen berme gisa aurkezten denak huts egin du eta Israelekin dituen harremanak bere horretan mantentzen ditu. Egoera tamalgarri honen aurrean, EH Bilduren mahai politikoaren adierazpenak ez du etxepenean erortzea proposatzen. Euskal eta Europar mailako erantzuna planteatzen du, eta horretarako ezinbestekoak dira indar politikoen arteko lankidetza eta herritarren aktibazioa. Ildo horretan, Israelekin merkataritza akordioa eteteko gaur aurkezten dugun Europako ekimen herritarra erakundeen erantzun ezaren aurrean herritarren aktibazioak duen garrantziaren adibidea da. Horregaitik eskatzen dizuegu, ekimena sina dezazuen, Europar Batasuna genozidioaren konplizea izateari utzi ezaion eta Israelekin duen akordioa eten dezan.